Dagoeneko eta dakizuen moduan akordio bat erdietsi dugu Nafarroako gobernuarekin 2026ko aurrekontuetarako. Sinatu dugun akordio honen bidez, Euskal Herria Bildu Nafarroa talde parlamentarioak konpromisoa hartu du 2026ko Nafarroako aurrekontuen lege proiektuak aurrera egin dezan ahalbidetzeko gure taldearen abstentzioarekin. Aurrekoetan nabarmendu dugun bezala lehenik eta behin akordio honen balio politikoa azpimarratu nahi dugu, izan ere beste behin lortu dugu Nafarroaren eta Nafarren interesak erdigunean kokatu eta horien araberako lehentasun garrantzitsuak indar politiko desberdinen artean adostea. Eta aurrekoetan adierazi dugun moduan, oraingoan ere esan nahi dugu hauek ez direla Euskal Herria Bilduren aurrekontuak, baina ekarpen aipagarria egitea lortu dugu eremu estrategikoetan. Hau da, errazak izan ez diren negoziazio batzuen ondoren, aurrekontuetan hobekuntzak egin ahal izan ditugu beti lehentasun argi bati jarraiki. Jendartearen bizi baldintzak hobetzea. Gaur sinatu dugun aurrekontu akordioa 7. akordioa da. Nafarroak urtez urte aurrekontu berrituak izatea ahalbidetu duten 7. akordio. Guztira 11 urte dira Nafarroak aurrekontuak dituela. Eta 11 urte ere badira eskuinak baldintzatu gabeko aurrekontuak ditugula. Geroz eta ezegonkorragoa den mundu honetan, atzera egiteko geroz eta saiakera gehiago ikusten dugun honetan, are balio handiagoa du indar aurrerakoien arteko adostasunari esker lortutako akordioak. Eta are garrantzitsuagoa da, izaera soziala duten aurrekontu berrituak izatea. Horrela, Euskal Herria Bildutik egonkortasuna eman diogu gobernu honi, gurekin sinatutako akordioek eta egin ditugun proposamenek egonkortasuna ekarri diote Nafarroako gobernuari azken urteotan. Arduraz jokatzen dugulako, herria alderdiaren gainetik lehenetsiz. Hori da gure iparra. Ildo horretan, zerbitzu publikoak indartzea izan da gure ekarpenen xede nagusia. Gizarte osoari erantzuna emango dieten eta bereziki kolektibo zaurgarrienak babestuko dituzten zerbitzu publiko sendoak, kalitatezkoak, unibertsalak eta doakoak behar ditugulako. Gehiengo sozialen beharrak asetzen dituztenak. Horrela, bizi baldintza duinak bermatzeko pentsioetan aurrera egin nahi izan dugu eta 1.100 euroko gutxiengo pentsioak lortu ditugu. Ongizate maila hobetzeko argi dugu burujabetzan aurrera egin behar dugula. Eta hildo horretan, gobernuarekin adostu dugu lan eta gizarte segurantzako ikuskaritzaren eskumena eskualdatzeko izapideak hastea. Era berean, zerbitzu publikoei dagokionez, mendekotasun eta desgaitasun balorazioetarako epeak murrizteko helburuarekin, balorazio ekipo berri batekin indartuko da eskubide sozialen eremua. Horrekin batera, Osasun departamentuak konpromisoa hartu du osasun azpiegituren plan bat garatzeko, asistentzia beharrei egokitutakoa. Bestalde, pertsona helduen euskalduntzean aurrera egiten jarraituko dugu eta A2 eta B1 mailen doakotasunerako jauzi kualitatiboa adostu dugu. Eta nola ez, etxebizitzaren dagokionez, etxebizitza publikoa garatzeko ekarpen ekonomiko garrantzitsuak egin ditugu eta hauek bete daitezen bermeak ezarri ditugu. Euskarari dagokionez ere, urte luze asko lan egin dugu eskaera zegoen herrietan eredua sortzeko, horretarako protokolo bat lotu genuen gobernuarekin, eta oraingo honetan faltsezeko gobernuarekin adostu dugu partida bat egotea, aurrekontuetan eredua
faltzezen garatzeko. Amaitzeko, gure lehentasunak, jendartearen lehentasunak dira eta horiek eraman ditugu aurten ere negoziaziora eta Nafarroako aurrekontuetara. Erronka itzelak ditugu aurrean, bai nazioarte mailan, estatuan eta Nafarroan bertan ere, eta neurri bereko konpromisoak hartzeko unea da. Aurrekontuak, hain zuzen, tresna eraginkorra izan daitezke, erronka horiei emaitza on batekin aurre egiteko eta hartutako konpromisoak betetzeko. Euskal Herria Bildutik irmoki sinesten dugu, elkarrizketan, negoziazioan eta akordioetan jendartearen ongizatean aurrera egiteko eta norabide horretan tinko jarraituko dugu.